Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz antzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz. Hoi jainko. Oker bidean dabiltzanei zure egiaren argia agertzen diezu, bide zuzenera itzul daitezen. Egizu, beren burua kristautzat daukatenek utz dezatela, izen horrekin bat ez datorren guztia, eta bete izen horri dagokiona. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, audio jaunak, zori gaiztokoa Asur, nere haserrearen zigorra, nere saminaren makila. Herri gaizkile baten aurka bidali nuen, haserre nintzaion herriaren kontra. Harrapakinak egin zitzan eta hondakinak jaso. Bideko lokatza bezala zapal zezan. Harek ordea, ez zuen hori gogoan, ez ziren horiek haren bihotzeko asmoak. Hondamendia zerabilkien gogoan, herri asko xehatzea. Honela baizioen, nire eskuaren indarrez egin dut hori, nire jakitez gizon argia bainaiz. Aldatu ditut herrien mugak, lapurtu haien ondasunak. Eta indartsu batek bezala bota ditut buruzagiak. Kabi bat bezala antzeman ditu nire eskuak herriren ondasunak. Arrauza, zapuztuak biltzen diren antzera hartu dut nik lur osoa. Eta ez zuen inork egalik mugitu. Ez zuen inork txio egiteko mokorik zabaldu. Arrotzen ote da aizkora, aizkolariaren aurka. Haundi puzten ote da, zerra, zerregiaren aurka. Zigorlaria, zigorrak, dantza, baleza, bezala. Zura ez dena, makilak altxa baleza bezala. Horregatik, diren guztien jaunak, aurregia bidaliko die haren sendoenei. Eta haren aintzaren azpian su bizia piztuko du. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Ez du zapuztuko jaunak bere herria. Jaunak, zure herria dute zapaltzen. Zure ondorea min erazten. Alargun eta arrotzak egiten dituzte zati, umezurtzak hilerazi. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek horrela esan zuen, bere inkatua zu aita zerurren jauna, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai aita, hala nahi izan duzu. Nire aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik. Ez da aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Jaunak esanak. Oatzen era, evangeliotan Jesusek askotan goraipatzen dituela txikiak, ahulak, xumeak, umilak. Munduak normalen goraipatzen ditu justo kontrakoak, boteretsuak, halako talentu berezia dituztenak, famatuak, aberatsak, baina Jesusek beti bestatera jotzen du. Eta nahi du Jesusek ez dezagula gure konfiantza gurean jarri,
gure indarrengan. Horregatik, naiz eta gure burua sendo sentitu, osasuntsu, indartsu, aberats, jakintsu, ez du nahi gu hortan erortzea, gu pentsatzea dena gure esku dagoela, gu ez degula beste inongo laguntzarik behar, dena egin dezakegula, baizik eta nahi du Jesusek humiltasunez beti goiko laguntza hori eska dezagula. Horregatik esaten digu gaurko evangelioetan hala aitari errezatzen dio bedinkatu dazu gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde eta jende xumeari erakutsi baitizkiozu. Askotan, esan genezake mundu hontako erudizioa gauza ona da, ez da gauza txarra, pertsona erudito izatea, gauza asko jakitea, jakinduri, jantzia egotea, gauza ona da. Baina pertsona bat horrek eramaten badu sobarbiara, arrokeria, besteen gainetikan jartzera, akaso ez da jakinduriarik egiazkoena. Eta Jesusek hori ulertzen eman nahi digu. Badagoela beste jakinduri bat sakonagoa. Erudizioak gainetikan dagoena, erudizioak baino gehiago balio duena. Jainkoa ezagutzea, lagunurkoa maitatzea, mundu hontako errealidadeak eta pertsonak eta ezagutzen eta maitatzen saiatzeak gehiago balio du, ez dakiz zenbat titulu eukitzea baino, ez dakiz zenbat erudizio eta historiago kontu guztik edo geografiakoak edo fisikakoak edo jakitea baino. Eta hori da Jesusek nahi duena. Ez mespretsatu dezagula erudizioa edo mundu hontako jakinduria hori. Baizik eta estimatu dezagula gehiago beste jakinduri sakon hori. Jangoikoarengandik datorkiguna. Biziaren aurrean halako argitasun berezia ematen diguna. Horrek askoz gehiago balio du eta hori batez ere eskatu behar digu jangoikoari doai handi bat bezala. Horregatik jarrera humila oso aproposa da jakinduria hortan aurrera egiteko. Eta jarrera arroa aldiz oso kontrakoa. Arroa denak uste du dena dakiela eta ez duela beste halako jakinduriaren beharrik. Humila denak ordea, naiz eta erudizio handi eduki, baina humila denak badaki jainkoaren argitasun hori behar duela. Biziaren aurrean, zer geran, nor geran, nolakoa geran, nola jokatu behar dugun batzuk besteekin, guzti hori jangoikoarengandik ikasteko. Eskatzen diogu, bere argi horrek beti argi ditzala gure bizitzak. Eta egin ditzagun, orain gure eskariak eskatuko dugu, gaurko egun honetan, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere, bereziki gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan, Andres Zestau jaunak bere baitan hartu, eta handi gure egin dezan, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Begira jauna, otoitzean ari den Elizaren doaiei eta egizun horiek hartuko dituzten fededunak, gero eta santuago izan daitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematean. Jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidu betireko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizadia, eta beraren bitartez
berritu eta bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzten, salbatu guztiek goresten eta zure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere aingeru guztiekin batean goresten zaitugu poz betean kantari. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok botatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gehituzunako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Andres Zestau, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok, betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko agustin horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gurea zure gana, santua izan zure izena, etorri zure erreinua, egin zure naia zeua bezala gurean ere, emaitu zua gure ondotako bia, barkatu gure zorak, guk ere gure zorinak hartzazineo bezero, eta ez dute nalgira eraman, baina atera zuetzik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai duzu pakea, gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea,
noiz etorriko den zain gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoen bintotxa, Hona hemen jangoikoen bintotxa munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Zure mailan janaritu gaituzu jauna, gizu misterio hauetan parte hartzen dugun bakoitzean,
Sendo dadila gure salbamenaren emaitza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Berenka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.